Eta etzi igandean izango da Orion aurtengo kilometroak festa, herria txikota. Egun sentitik aurrera ez du tantarik ere botako, ez euri beldurrik izan, benetan. Nerea alias bertan izan da gauzak zertan diren ikusten. Nerea, dena prest aldute jada? Bai, Xavier, ia dena prest dago, kilometroak 2014 Orion ospatzeko. Bueno, hementxe, bezperetan, irrikitan, eta dena prest, esan dezakegu dena prest da, hola, herri guztia landalan, azkenengo aste honetan heldu dio azpiegitura lan guztiri, eta praktikoki esango dugu, kasik itxita da, hola, azken holta montatzen, eta horrekin batea, ja, listo, gaur arratsaldean hasiko dira, txosnetakoak batez ere gaur eta biharretan, ja, genero guztia eta bar prestatzen, eta utziko deuna da, goizerako, igande goizerako utzi aldeuna, trafikoari alik eta gutxien eragiteko, asteburu libre utziko deu, eta igande goizen aurreneko orduan sartuko gara, baina esan dezakegu azpiegitura guztia oso ondo joala, aste honetan lehengo astean hasi ginen azpiegiturekin, aste hau izan da ja hola garrantzitsu nahi deuna, eta, bueno, badena pentsatu bezala, oraingoz behintzat hola sorpresa hundirik gabe, eta oso ondo. Herrira sartu bezain pronto konturatu geha eta somatu dugu urduritasun hori, herritarrak nola aurkitzen dira. Da, ez? Bai. Moituta esango nuke, nik uste herria eta herritarra moituta daudela, urduri, lanerako borondate hori erakutsiz, azken laguntza hori eskeniz, eta irrikitan gogotsu, ondo pasatzeko da lanerako prest. Animatuko aldezue jendea Oriora etortzea igandean? Noski, danak Oriora, benga! Baita zenbat eta gehiago hobiago. Ez zaizue damutuko, etorri zatxezte lasai. Ikusiko zuen paisaje zoragarri bat, egune politak dia benetan, ez zaizue damutuko. Anima zaitezte, etorri zaitezte. Ez dira urte asko pasa, hemen kilometroak antolatu zenetik, orduan jendeak pentsa dezake, eta zergatik behar du Oriok? Zergatik Orioko ikastolak behar du laguntza hori? Bueno, momentu honetan ordaintzen dana kuotetan ikastolarako, parte handi bat banketxetara joaten da, ez? Interesak eta ordaintzeko, eta orduan, behar deu, dirua ordaintzen deuna joateko ikasleen dako, hori inbertitzeko, eta ez sorrak ordaintzen.